Ziren, eta urrengo udan etorzanen, dino, klaro, honek etorten ziren, ba, San Antonio pasata San Pedro baino lehela horbi txartena ude pasateko, una, ba, eta dino goixen altzaten nida berana kuartu arrantzateko ba, zabaltzen nido bentane, eta topa egon. San Juan Madari errenu edar ba, San Juan Madari beterik eta lora txortatxu, eba, ja, kanpoko lorak, ez erosineko, kito alan, ez, kanpon hartu nago lorak topa egon zen, eta, eni, ara zer daun hemen usabandari, eta, oh, hori no, no, kimindotzu eta zeren. Lehenengo pixure egin eta, aita, kimintxe, lora txortatxo eta San Juan Madari. Zalo, detaia. Bai. Eta lan txer nobio nobiak izan ziren. Eta gero, ba, irurte garrenen ja, eskondu ziren,